Guetaria se estrenará en la Euskolab Liga el próximo 2 de julio. Sabiendo que será una temporada muy exigente, su entrenador Jon Larrañaga quiere que la ilusión generada en el entorno del equipo no sea una carga para la histórica temporada. Ondo, jakin da, nobedade berria deula gorengo mailan ibiltzea. Eta bueno, ilusioz gainezka eta gauzak ondo egiteko gogoak ibiltzen. Lehenengo aldiz hemen azeten jarrutiekin, historian sartu behar, baina horrek ez du zera gehiago nahi deu, guk disfrutatu nahi deu, lehenengoz, eta geho ikasi asko, ez? Liga honek bere zikentzi maila oso altua daka, eta pasoz paso nahi dejun, guan arte egin deun bezala, gauzak ikasi ez, eta gauzak barneratu daz. Helburuak uste danok badazkiurua zendiak, ez? Aurrena ikasi, nik izango nuke mantentzia baino lehenotik ikastia dela, porque jende arrolai oso gaztia dira, eta estropatik estropa guan arte egin bezala ikasi nodula, ez? Eta horrekin, helburu garbila da, azkena ez izatea, da gero azken bigarren izatea, da gero azken hirugarren izatea, eta garbi, azkeko atzeko bi postu egiten ez ibiltzea, baina horri biltzen bali magia ere, estropatik estropa ikastia. Alkoaria beti fuerte, gu baino fuerte ikuste ditu. Alkoariak gehiagik izango ditugu ez, beste 11, guk gure buruak neko badakau, eta neko lan izango dugu guriak egin mantetzen. Bestiak etorreko dira, aldamenia jartzen ikusiko dugu, baina guan uste oso goizo ditzala guan ere.